Bigarren dekalogoak, indarkeria matxistari buruzkoak, mortizkeria mota horrekin lotutako albisteak eta nola jorratu giltzarriak ere ematen ditu. Batetik mintzatzen da enfokeaz, argi usteaz emakumeen aurkako indarkeria giza eskubideen urraketa bat dela, ez dela gertakari isolatu bat, askotan hau errepikatu behar da, zeren leku askotan horrela ikusten dugu representatua. Bortizkeria hori egiturazkoa dela eta indarkeriaren dimensio osoa utzi behar dugula agerian. Eta horrek dakar, horrelako albisteak ez tratatzea horikeriaz, ez ematea balio informatiborik balio informatiborik ez daukaten xehetasunik, eta bortizkeria ez justifikatzea adibidez. Eta hori esango nuke duela oso gutxira arte edabide askok egin dutela inolako lotsarik gabe. Horretaz gain, dekalogoak ere ematen ditu jarraibide praktiko batzuk, terminologiari buruz, zein terminologia erabili daiteke, zein iturritara jo beharko genukeen, edo zein iturritara jo beharko ez genukeen, adibidez bizilagunen lekukotzekin eta zein zailtasun dauden errelato koherente batean txertatzeko, eta zein informazio eman adibidez erasotzaileaz eta biktimaz, eta horren inguruan luze debatitu dugu begiraren lantalde horren barruan, erasotzaileen errugabetasun presuntzioaz, asko hitz egin dugu, biktimen identitateaz ere bai, eta eztabaida horiek segurazki eduki beharko dute jarraipen bat, zeren ez dira debate itxiak, eta matiz asko daude, eta oso gai interesgarriak dira, eta etengabe behartzen gaituztenak gure burua kuestionatzera, eta gure lana kuestionatzera.